Al sacerdote Carmenos Alegría, que verle a nuestro sacerdote Israel también, que nos da alegría. ¿A qué venimos? Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, semeok, aitor ditzazu humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki betundula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzaran. Egin dezagun otoiz, jauna, gure arbasoan jainkoa, zure semearen ama izango zen Mariaren guraso, egin zenituen Joakin eta Ana toatsuak. Emain duzu bion otoizez, zure herriari egitutako salvamena, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure bin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburutik, gorez ditzagun gizononak, gure arbaso izandako gizononak izan ziren, haien itxaropenez ezagukatu, haien egite honen beraren jatorria irauten du, haien ondarea semeetara igarora. Haien semeek zintzo jarraitzen diote elkargoi, baita haien semeak ere haiei eske. Haien oroipena beti iraungo du, eta haien maitasuna ez da itzaliko. Haien korputzak bakean daude hilobia, haien izenak gizaldi irauten du. Herriak haien jakindurian berri ematen du, eta batzarrak haien gorapenak ospatzen ditu. Jaunak esana. Jesusek onela esan zien bere ikasleei, zorionekoak zuen begiak ikusten dutelako, eta zuen belarriak entzuten dutelako. Benetan diozuet profeta eta zintzo askok ikusi nahi izan zuen, zuek ikusten duzuena eta entzuten ikusi, eta zuek entzuten duzuena eta entzuten entzun. Jaunak esana. Gaurkoan San Joakin eta Santa Ana ospatzen ditugu. Mariaren gurasoak, Jesusen aitonamonak, eta horregatik gaurkoa aitonamonen eguna konsideratzen da. Hain zuzen ere, Jesusen aitonamonak ospatzen ditugulako. Eta pentsatu behar dugu, Jesusek gutako beste edozinek bezala, famili bat eduki nahi izan zuela mundu honetan. Eta
batez ere, nik hala imaginatzen dut beti, giro polite egoten zen famili erar bat. La importancia que Jesús, solamente por el hecho de haber vivido, nacido en una familia, le da a esta institución es muy grande. Tenemos que ver aquella sagrada familia de Nazaret, en la que siempre lo vemos o lo entendemos de esa manera, tenía que haber un ambiente bonito, un ambiente agradable, un ambiente alegre entre Jesús, María y José, pero no eran los únicos de la familia. Sin duda tendría tíos, primos, y una de las instituciones que tenía sin ninguna duda eran los abuelos, la importancia que tienen los abuelos. Y hoy celebramos a esos abuelos de Jesús, Joaquín y Ana. Están representados en cantidad de lugares. Una curiosidad es que, por ejemplo, yo en ningún sitio he visto representados los padres de José, por ejemplo, porque Jesús tendría también los abuelos. Sin embargo, los padres de María aparecen en cantidad de lugares. Hay muchísimos lugares donde se celebra San Joaquín o Santa Ana o los dos, cantidad de altares en los que aparecen, etc. Siempre, cuando hablamos de los abuelos de Jesús, pues puede ser que ya hubiesen fallecido los padres de José para cuando Jesús nació, pero siempre tenemos en cuenta a Joaquín y Ana, lo que a mí por lo menos me hace pensar que seguramente tuvo un conocimiento y un trato estrecho Jesús con ellos. En los evangelios no nos aparecen todos los datos, todas las historias, todas las cosas, porque sería absolutamente imposible. Sin embargo, el hecho de que Joaquín y Ana tengan esa relevancia, yo entiendo que viene más bien de esa tradición oral en la que seguramente Jesús los conocería, le querrían, por lo menos yo imagino de esa manera. Y nos recuerda la importancia, como decía al principio, de la familia, pero muy sobre todo, o muy especialmente en el día de hoy, de los abuelos, la importancia que tienen los abuelos. Digamos que hay un trato de nieto, nieta, abuelo, abuela, muy especial. Es un trato muy especial que, digamos, evidentemente con los padres, etcétera, los hijos, es también muy fuerte, pero es un trato especial de forma que entiendo que a mí por lo menos así me ha quedado, de mis abuelos muchísimos recuerdos totalmente grabados que llevaré siempre en el corazón, el trato que he tenido con ellos, el haber tenido también, porque no todo el mundo tiene ese don, ¿no? Pues, a veces han fallecido o lo que sea, pero el haber tenido abuelos, haber podido hablar con ellos, haber convivido, es un regalo grandísimo. Y vemos que Jesús también lo tuvo y seguramente lo estimó profundamente. Gaurkoan eskatzen dugu Aiton Amonak guztien alde. Zuetako zenbait ala zarete Aiton Amonak. Eta denon alde eskatzen dugu eta bereziki Joakin eta Anari guri ere erakus dezaigutela Jesus maitatzen, lagun urkoa maitatzen, famili giro ona sortzen. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, munduko Aiton Amonak guztien alde. Haien jobentzako izan daitezela beti halako argi, halako laguntza, halako babesa, beti bihotzean grabatuta izan dutela. Eskar ezaiogun jaunari. Baita ere, kontutan izango ditugu gure hildakoak. Bereziki gaurkoan Enrique Arregizena. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin izan eskar ezaiogun jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesus Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen.
parte izan dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokina bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jagoikoa guzti du, betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede ikonen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari. Eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu edarrak eragiten digu, eta hien otorizak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, oz betean kantari. Santu, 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 nire guztien jaiko jauna, zerrura beteria zure bizina, osana zeru oienera, behinkatua jaunaren izenean dagoena, osana zeru oienera. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkiztua da ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok horregatik. Hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kariza durik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok horregatik. Hau ere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu behar nere hori gari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erinoza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbaminaren kariza eskaintzen ditugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Guneita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eriz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diren gure semeak eta hildako guztiak, bereziki Enrique, abitzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza ditxe dezagun. Jagoikoaren ama Maria Doaksoekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jagoiko guzti durari Espiritu Santuarekin batean, osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gurea eta zerbetan zerama, salbutzen dituzte izena, etorri zure reinoa, egin
bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaikaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure salada apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jagoikoaren ingotxa, zunken zer duzuna pekatuak, erruki jauna. Jagoikoaren ingotxa, zunken zer duzuna pekatuak, erruki jauna. Ona hemen jagoikoaren ingotxa batzuko bekatuak entzen duena zoriotsuak jaunaren mailadeituak. Egin dezagun otoi. Jainko jauna, zure semea giza familia bateko seme egin dezu. Gizon emakumeak misterio miragarri baten bidez, zure familiako egin daitezen. Seme alaben ogia eman diguzun ezkero, santu egin gaitzazu, semetzako espiritua emanez. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean.